desaurreko edo agerraldi hau sasi eta zabortegiko jarduera aldi baterako etetzearen berri emateko da. Arrazoi nagusia behin-behineko edo aldi baterako etenaldi horren eskaera da justo baimen horretan, ingurumen baimen bateratu horretan ezartzen den eskakizunetako bat dela zabortegia impermeabilizatuta egon behar dela. Ez egotearen arrazoia da, bere momentuan guk baimen hau jaso genuenean errekurtso bat jarri genuen, ze harrituta geratu ginen, proiektu hori adostu eta gero justo impermeabilizazio bat ezartzea aldez aurretik beste soluzio tekniko bat planteatuta zegoenean. Ez dugu inoiz erantzunik jaso, hau da horretik, Eusko Jaurlaritzako teknikari esan ziguten, impermeabilizazio hori egin beharko zela, eta askatu ziguten aurkezteko proiektu bat, eta kronograma bat. Hala egin dugu, baina azken egun momentuan, irizpide izan da, ez dutela garbi ikusten, teknikoki soluzio komplikatua dela, eta ez dagoela abian jartzerik orduan, horren arabera, behartuta daude, esplotazioa guztiak eta gelditzea. Eta epe hori zertarako aprobetsatuko da, eskakizun hau bete ahal izateko, aukera guztiak aztertzeko eta konpontzerik balima dago, konpontzeko. Nik esan nahi nuke azkenen, albiste bat ez dela jaure egunkari batean, eta horren ninguna, jakin eta abirazi, lehen teknik okazan duten bezala, aldi baterako programatuta dagoela, esan nahi du, aldi baterako egin dugunean eten hau, berriro martxan jartzeko asmoarekin eginden eten badela, bestela, behinbetiko eten eskatuko genuke, edo erabakiko genuke, eta erabaki dena da, aldi baterako izatea, beti ere jarrita, berriro asmoari dagoela atzetik, ez? Komunikabide horrek, egunkari horrek, azaldu duenean, bere titulu horretan, erderazko horretan, temporal hitza azteak, zer esan handia eman dezake azkenen, ematen den informazioaren inguruan, zer transmititu nahi den ere ikusten bai da, ez? Eta horrek harritzen ditu azkenean duen zentzutik, beste zentzu batera bideratu delako informazio guztia. Komunitateak horrelako erabaki baten inguruan informazioa zein den azaldu horretik, lanak hartu dituela norbaitez, azkenean guztia batzo gaueko 9etan amaitu zen bilera batetan, gaur goizean denak etxetan eukial izan dugulako, egunkari horren lehen horrian azaltzen den informazio hori, eta hori teknikoki eta hemen mankomunitateak ez du inongo komunikaziorik egin, orduan esan edo, bertako ordezkari den batek hartu ditula lanak, guzti hori filtratu eta komunikabideetan, ikuspegi akatsdun horrekin azaldu ahal izateko. Horiek interesu hartzuei eragiten dielaaren, susmoa ere hartu genezake ez, azkenen zer dagoen horren atzetik ez, norbeak bere buruari galdetu beharko luke, guzti horren atzean zer gertatzen den.